Duela gutxi arte ikasgazte eredu garria izan delako, ja ikasgazte fasea pasata dauka, duela gutxi. Eta eredu garria diot, UEun hasi zelako o historia ikasi eta gero hasi zelako lanean, bertatik egin zuen ikasketa, bere ikasketa eta bere tesia, eta justu bere tesiaren objektua gure lana izan zen, euskarazko produkzio zientifiko o teknikoa. Orduan, bueno, horren inguruan hitz egingo dugu. Eskerrik asko eta egunon, egunon danori. Bueno, miren, josuk esan du lehen komunitate zientifiko euskaldunari buruz hitz egingo nuela, izan ere tesia, nire tesi gaia hori izan zen, izenburu hori jarri nion. Baina, bueno, gaur ikusten duzuenez izenburuan, 20. mendeko zientzia eta goi mailako kultura euskaraz azalduko dut. Errepaso historikotxo bat egiteko asmoa daukat, gauza batzu bidean geratuko dira, baina gutxienez ibilbide horren gaineko irudi bat sertzelada batzuk eukitzea iruditzen zait interesgarria. Gaurko egunean gazte, ikerkuntza, euskara bilgune honetan, ezta? Noiz erabili zen, nork, zertarako, norentzat, eta bar. Bueno, errepaso historiko hori egiteko Einsteinen laguntza izango dut. Einsteina aitzaki hartuta, gerraurreari buruz eta gerraosteari buruz hitz egiteko asmoa daukat. Einstein gaztea agertzen zaigu hemen, 1921, Bienan zegoela Nobel saria jaso zuen, hor bere eskola ikasgela batean dago, bueno, eskola emateko une batean edo pose horretan behintzat, ez? 1921, ez da? Dirudienez, handik bi urtera, Euskal Herrira etorri zen. Horren lekukotza behintzat, garaiko euskarazko aldizkari batean, argia aldizkarian, atera zen. Hortze duzue, ez da? Einstein, aleman jakintzu honek, hotz handiak atera ditu mundu guzian, gauza berri eta harrigarri batzuk erakutsi ditu alako. Orain, Bilbora etortzeko esan diote, hitzaldi batzuk egitera, oso gauza zaila dira. Ez da? Bueno, hori portada, bueno, lehenengo orria zen, bigarren orri aldean gehitzen zuen argiak. Bueno, Espainia aldean ospe handiko, Einstein ospe handiko aleman jakintzua, bere emaztearekin Espainian dabilela, Bartzelonan eman dituela hiru hitzaldi eta Madrilen beste bat, eta dirudienez, hemen 3.500 pezeta eman diote hitzaldi bakarraren gatik, ez da? Bilbora eta Donostira etorriko otedan ere, hortxe botatzen du aldizkariak. Bueno, ezin dugu benetan, ezin izan dugu konprobatu azkenean Einstein benetan etorri ote zen Euskal Herrira, ara ez, ezta? Baina zeharka Euskal Letretara iritsi zen. Eta aurkeztuko dizuet Euskaraz Einsteini buruz daukagun lehenengo dokumentua, ezta? Batzuk ezaguna duzue, beste batzuk segurazki ez, batzuk esaten dut, bereziki Ekai aldizkarian ibilzabiltzatenak eta ibilbide pixka bat luzeagoa duzuenak, ez? Bueno, Ekai aldizkarian izan ere, Fernando Plaza Olak ikerketa errektore ordeak egin zuen testuaren berredizio bat. Hemen daukagu testua, 1923ko testu bat da, Einsteinen ustariak, Einsteinen teoriak, eta Euskadi egunkari batean atera zen, urtarrilean, 1923ko urtarrilean, hiru egun jarraietan, atera ziren hiru artikulutxo, bere teoriak azalduz, hasten zen Galileotik, eta, bueno, esplikatzen zuen, saiatzen zen, esplikatzen Einsteinen erratibitatearen teoria, ez? Kontua da, nondik irteten da artikulu hau, ez? Zergaitik atera zen 1923an artikulu hau, ez? Egunkari batean. Pixka bat, hau guztia ulertzeko, horretara, testu ingurua gustatuko litzaideke ematea, garaiko testu ingurua. Baina, 1920ko hamarkada horretara heltzeko eta ikusteko Einsteinen ustaria zer izan zen. Testu
normala, garaian nolakoak ateratzen ziren, ez, bueno. Tradizionalki, euskara ahozko hizkuntza izan da mendeetan zehar. Nekazariek, arrantzaleek eta eskulangileek euskara utzez bizi izan dira. Euskal Herriko eliteak, adibidez, apaizak, medikuak, notarioak, kapitainak, erdaraz alfabetatzen ziren eta goi mailako lanak erdaraz tratatzen zituzten. Hala ere egia da, 16, 17, 18 mendeetan badirela euskarazko testu batzuk eta ikusiko dugu ia zelakoa ziren testu hoiek, ez? Testu idatzi hoiek, ia norarteko jasoak, ez jasoak, teknikoak, ez? Bueno, adibide bat daukazue hor, testu, euskaraz testu asko ditugu, ez dakit inoiz pentsatu duzuen eskolan eta institutuan zeundetenean, baina zenbat euskaraz katixima doktrinak eta zena, zenbat deitugun, ez da? Euskaraz. Bueno, hemen duzuen adibidea da, doktrina bat, 18. mendekoa, eta norentzat idatzi ziren liburu hauek. Ez ziren idatzi nobleentzat, idatzi ziren hain zuzen ere euskaldun elebakar hoiei esplikatzeko erlijio gaiak. Da, Fortadako azalpena oso argia da. Apezendako doktrina, doktrina kristiana euskaraz, apezek eta leitzen dakitenek erakusteko eta esplikatzeko euskaldun puro leitzen ez dakitenei haiek aituz eta memoriaz ikasteko. Bai? Orduan, euskaldun puro hoe dira euskaldun elebakar edo ia elebakar edo erdara modu txar nahiko eskasa hitz egiten duten personak, eta beraien gana heltzeko elizak etzeukan beste biderik euskara erabiltzea baino. Bueno, hildo honetan ere, beste liburu batzuk ere atera izan ziren euskaraz, ez soilik erlijiosoak. Hemen duzuen adibidea da, itsas navegazioari buruz, Dorrek argitaratu zuena 17. mendean, eta izan zen Martin Oiartzabal horra agertzen dan, kapitainaren lana euskaratu zuen Dorrek, eta Baionan argitaratu zen. Izan ere, Lapurdin garaionetan 17. mendean, marine lasko zeuden itsasoan zebiltzatenak, eta haientzat idatzi zuen Dorrek, euskaratu zuen obra, navigazioari buruzkoa. Laborarientzako ere, baditugu, euskaraz zenbait testu eta zenbait obra. 17. mendetik, euskaldunen laborantza aintzineratzeko aurrera egin zezan, zenbait liburu prestatu egin ziren. Hemen duzue, Dasantzaren obra, eta berak esaten du, azpimarratutakoa irakurriko dut. Eta guk, frantziakoak izan arren, euskaldun guztiek ez dakigu erdaraz. Eta partikularki laborariek. Eta konprenitzeko, liburu miragarri bat prestatu dut, misterio batzuk argitzeko, argatik enpretenitu dut obra xumea hau euskaraz ematea, jakin dezaten zer ez den euskaraz konprenditzea lehengoko eta oraingo autoren ideiak, autoren sentimentuak, ez da? Ordan, berak bildu egiten ditu euskaraz zenbait autoren obrak, kasu honetan albaitaritzari buruzkoak, abeltzantza, baserriko abeltzantza hobetzeko. Beste adibide bat emango dut, baina uste dut Iñakik prisa esan didala, 20 minututan bukatu behar dudala, beraz, banoa. Lanbidetan ere, hizkuntza eskakizuna zegoen, lanbidetan. Euskaldunekin aritzeko lanbide hoietan. Hor ikusten dituzuen hoie, abadea, medikuak, albaitaria, notarioak, sarritan diputazioek eskatu izan zuten kontrataziorako pertsona hoiek euskara jakin behar zutela. Inkluso, Donostian, 1882an, kartzelarako kapela euskaldunik etzegoenez, ez zuten estopatu, ez zuten kontratatu. Euskalduna behar zuen izan. Bueno, baina euskara eskatzen zitzaien pertsona hauei jakitea, ez beraien artean hitz egiteko, baizik bezeroarekin hitz egiteko, bezero hori izan zitekeen umea, izan zitekeen salatutako bat epaiketetara zijoana, izan zitekeen
fededun bat edo dena delakoa. Beraz, etzen eskatzen adituak, medikuak edo notarioak, euskara, bere jakintza arloko euskara espezializatu hori jakin zezaten, hiztegi espezifikoa, idatziz jakin zezaten euskaraz idazten, ez ezer. Beraz, Einsteinen artikulua Euskadi Egunkarian argitaratu zena, printzipioz ematen du euskaldun puru hauentzat etzela egin. Beste publiko edo beste kontestu batean bilatu beharko genuke, Einsteinen artikulu hau, Agustina Nabitartek argitaratu zuen Euskadi Egunkarian, beste nitxo bat bilatu behar diogu artikulu honi. Logikoena da, begiratzea unibertsitatean zer pasatzen zen garai honetan, ezta? Eta esan behar da, unibertsitatea 20. Mendearen hasieran, euskarazko produkziorik etzegoela, zientzia egiten zala erderaz, eta inkluso euskara eta euskal gaiei buruzko ikerketak ere erdaraz argitaratzen zirela. Euskara ikerketa objektua zen gehien jota, ezta? Hona hemen adibide bat, garaiko Salamankako errektorea zanarena, Unamuno, Bilbon jaiotakoa sortzez, bizkaitarra beraz, eta berak oso ezaguna den, hau botazue 1901 Bilbon bertan Lore Joko batzuetan. En el milenario euskera no cabe el pensamiento moderno. Bilbao, hablando vascuence, es un contrasentido. Nos cuesta menos esfuerzo aprender el castellano que transformar el vascuence, que es un instrumento sobrado, complicado y muy lejos de la sencillez y sobriedad de los idiomas analíticos. Izan ere, garai honetan oso ohikoa zen pentsatzea hizkuntza analitikoak, frantsesa, gaztelania, mota honetako hizkuntzak, hobeto ezaugarri linguistiko bere izaugarri linguistikoengatik hobeto egokitzen zirela astraziorako, jakintzaren transmisiorako eta bar. Euskara berriz ez, hizkuntza eranskariak ez. Hala ere, Unamunok eriotza iragartzen bazion ere euskara eriotza soziala, berak esaten zuen uz dezagun euskara azkenean uz dezagun hiltzen. Berak ikusten zion bizitza akademiko luzea emana zitzaiola hizkuntzari. Y el vascuence, hermoso monumento de estudio, venerable reliquia, noble ejecutoria, enterremosle santamente con dignos funerales, embalsamado en ciencia. ¿Bai? Bizitza akademikoa opatzen zion. Eta Unamunok esan zuen hau 1901 eta ondoko urteetan hainbat aldiz. Eta importantea da Unamunok, eta ez bakarrik Unamuno, Barojak eta beste batzuk ideia hauek garaian asko, erabili eta edo non aipatu eta argitaratu egin zituztela. Horregaitik sarritan, diskurso hauei eta ideia hauei aurre egiteko, euskarazko prentzan euskaraz hainbat lan argitaratu ziren. Eta jadanik, pista bat eman dugu ulertzeko Einsteinen ustariak testuaren nondik norakoa, ez? Einsteinen ustariak artikulua argitaratzen da ere, mota honetako ideiei aurre egiteko, kontra egiteko. Hombre, egia da ere, mundu akademikoan denek ez zutela Unamuno bezala pentsatzen gerraurrean. Julio Urquixo batek, hizkuntzalaria, eta Euskaltzaindian ibilitako beste batzuk ere, asko eta beste batzuk ere, euskara nahi zuten ere kulturako hizkuntza bilakatu eta erabili alizatea, ezta? Baina egia da ere Urquixok bereak atera zuen 1907 aurrera Parisen argitaratu zuen Revista Estudios Vascos, Riep gaur egun gehien ezagutzen den izena, eta nahiz eta izenburua frantsesez izan, gehien bat gaztelaniaz argitaratu zen aldizkari hau, 1907 aurrera, hor batez ere euskara ikertu egiten zen. Euskara oso gutxi
erabili zen artikuluetan, ez? Ohar laburrak egiteko edo dena delakoa. Baina esate baterako Barandiaran batek garaian, hemen daukazue altzerriko kobetan lanean, aitzuloetan lanean, ba bera euskalduna izanik ere Urquixoren antzeko praxia eduki zuen hizkuntzaren erabilerari dagokionez. Berak ere bere aldizkarietan ez zuen erabili euskara. Orduan ikusten dugunez ere zientzia lehenesten izan denetan gerraurrean azkenean horrek eraman ditu erdararen erabilerara. Eta hori askotan gertatzen da, zientzia lehenesten bada erdararen erabilera sustatu egiten da. Euskara alboratuz edo onenean ikergai utza bihurtuz. Orduan, Einsteinen ustariak artikulua hau ikusita badakigu ez zuela unibertsitateko persona batek idatzi. Unibertsitatean edo mundu akademikoan zebiltzanak ez zeuden euskaraz idazteko beste lehentasun batzuk zituztelako. Orduan, Einsteinen ustarien artikulura bueltatuta beste gauza bat aurreratuko dugu. Atera zela Euskadi egunkari jeltzalean. Euskadi egunkaria naiz eta erdaraz ateratzen zen, bazeukan ere eguneroko atal bat, kirikinorena, euskarazko atal bat zen, eta bertan ateratzen ziren edonolako gaiak. Eta nahi zuzen ere, gai horietako bat izan zen, Einsteinen teorien argitalpena. Fizikari buruz euskaraz daukagun lehenengo testua. Nik dakidala, gero agian beste batzuk ezer beste ezer esango didate. Bueno, orduan, egunkari abertzale batean ateratako artikulu bat izan zen, divulgaziozko artikulu bat. Izan ere, Sabino Aranak eta berak sortu zuen alderdiak, naiz eta nagusiki gaztelania erabili zuten, teoria mailan euskarari aitortzen zioten erabateko nagusitasuna eta potentzialki edozein gai lantzeko erabil zitekela. Gai apalenak zein jasoenak. Teorikoki behintzat aitortzen zioten hori, eta hori aurrera pausu bat izan zen. Sabino Aranak berak bere hitzaldi batean aipatzen zuen, leheri eskribire euskarari ari buruz ari da, erdaraz, baina euskarari buruz ari da. Sobre sociología, sobre historia, sobre geografía, política, moral, derecho, filosofía, bellas artes, de industria, comercio, economía, hacienda, de todo, en fin, cuanto en la sociedad humana sirve para el cultivo del espíritu y para procurarse recursos de vida, etabar. Está planteamiento hau, abertzaletasunera arte, principios moduain esplizituan ez dago. Bueno, orduan, hemendik aurrera, euskaltzale asko, naiz eta abertzaleak ez izan, eukizuten erreferente berri bat euskarazko produkzioari begira. Eta honek, planteamentu berri honek, giro berri honek, molde berriko euskarazko kulturgintza bat ekarri zuen. Garai honetatik aurrera, azten dira hiztegiak, jardunaldiak, akademia baten, premia, eskatzen, eta bar. Adibide bat ipiniko dizuet, Olabideren hiztegia. Olabide izan zen jesuita bat, jeltzala bertzalea, eta berak prestatu zuen giza soina hiztegia, eta bere asmoa zen, hiztegi berezitua prestatzea natur zientzietan eta osasun zientzietan erabil zedin. Euskarazko hiztegi hori prestatzea erabili alizateko. Adituek erabili alizateko. Ez erabiltzailearekin, ez bezeroarekin erabili alizateko. Berak esaten du hitzaurrean, izen pilo hau argitara jaurtitzen dut, adiskide askorentzat, euskal idazlei dakarkiet haien arloa nolabait arintzeko. Beharra dugulako, ez da? Ukuluetatik, eta jarraitzen du, ukuluetatik eta baserrietatik ordea, euskaldunok gure ele eder
mamitxu hau, ekarri behar dugula, nahi dugula ekarri, jakingai guztiak azaltzeko. Beste dozin ele bezain handinona, delarik, ez? Eta hori da planteamendu berria, berritzailea, euskarari dagokionez. Eta testu inguru honetan, bai, hain zuzen ere, ateratzen da artikulu hau. Euskadi egunkarian, molde berriko euskarazko kulturgintza baten testu inguru honetan. Egilea bankari bat izan zen, eh? Artikulu honen eginea, Aitor dezagun, bankari bat izan zela, Donostiako aurrezkikuntza batean lan egiten zuen Agustina Nabitartek prestatutakoa. Bertan ikusten duzuenez, Agustina Nabitartek erabili zituen, bueno, erabili zuen ikera hiperpurista, Sabino Aranaren bidetik, ez da, begira, itzo asko ez ditugu ezagutz, ez dira, heldu gure gaur egunera, ez, minutu ezateko iroireki, segundua, kulatz, eta bar, orduan, artikulua irakurtzeko, ulertzeko zailtasunak ditu, bai? Orduan, zailtasun, iztegi zailtasun eta zari naiz, ezta? Argi dago, hau etzela idatzi baserritar euskaldunentzat, etzen ere idatzi akademiko unibertsitateko entzat, eta orduan, norentzat idatzi zen, ba, Kirikinok Einsteinen artikulu honi egindako sarreran aipatzen du. Baten batek esango du behar bada, honelako lanak ez direla egokiak eguneroko izparringi edo egunkari batentzat. Irakurlerik asko, ezer ulertu barik, aitu barik geratzuko direlako. Baina hori gora bera, nik uste dut argitaltzea ondo datorrela. Erakustearen, gure euskarak balio dauala horrelako gauzak jakingarriak adierazteko be. Orduan, ikusten duzuenez, erakustearen zen, Unamun hori eta beste pertsona askori, euskarak balio zuela onelako gaietaz ere aritzeko, baldin eta hortarako prestatzen bazen. Bizka bat egia da, saio nahiko simbolikoa izan zela, eta bestelako saio sistematikoagoak egon zirela gerraurrean bertan. Adibidez, Euskal Esnaleko hitzaldi zikloa esate baterako 10 urtez hitzaldiak antolatzen egon ziren Donostian, eta gai edozein soziologia, historia, teknologia, ingineritzari buruz ere bai, da ikusten duzuenez, hemen ja beste hiztegi bat erabiltzen da. Hau ez da inori demostratzearen, hau da benetan saio bat euskara prestatzeko, ulertar erreza izateko, eta bai, aldi haietan ugaztu hon asko zan, batzuk leku beroko pizti eta bereak, elefanteak, errinozeroak, bueno, ikusten duzuenez, ulertzen da, eta da, 1920ko testu bat, ugaztu nitza aipatzen da, eta beste batzuk. Gerra etorri zen, eta gerra aurreko saio haue guztiak, euskara kultur hizkuntza bilakatzeko, eten iaia heriotz kolpea jaso zuten, ez? Orduan, gerra eta gero, gerra oste luze gogor horretan, gorri horretan, abertzaleak izan ziren, euskaltzale eta abertzaleak izan ziren, euskarazko proiektuak abian jarri zituztenak, euskara kultur hizkuntza bilakatzeko. Eta lehenengo proiektua Eusko Gogoa izan zen, ez oso ezaguna, agian ez duzue gehiegi ezagutuko, baina bigarren proiektua, Eusko Gogoak erabili zuen euskara nahiko garbizalea eta purista eta bar, bueno, saio, baina bai nahi zuen Euskal Unibertsitatearen oinarriak jarri Jokin Zaitegik, eh? Baina bide honetatik etorri izan Jakin Aldizkaria eta beste batzuk, eta Jakin Aldizkaria hasieran teologoen aldizkaria zena urte gutxiren buruan hautzi egiten du horrekin eta erabakitzen du. Jakin Aldizkaria izango dela edozein jakintza arlori buruz euskaraz aritzeko eta bueno, holako autu bat egiten dute garaian oso importantea izan zena eta hautzi egiten zuena ordura arteko tradizioarekin. Horixe berak idatzi zien, esanez
A ver, euskara baduela edertasuna non agertu. Ez erabili baileder, historia, literatura edo metafizikan, baina utz dezagun kimika eta olako gaiak, horiek ez dutelako hizkuntza bat ere edertzen, ezta? Garaian bertan Joseba Intxaustik erantzun zion, horrelako planteamentuarekin hilobira bultzaka ari direla euskara, berrota meretzian, hilobira bultzaka esan zuen. Ari zirela gerraurreko belaunaldiko euskaltzaleak. Eta 70ko hamarkadan bide honetatik beste proiektu importante batzuk sortzen dira. UEU, Elujar, USEI, hauek guztiak Euskal Unibertsitatearen aldeko mugimendu batean, ez da? Eta beraiek nahi dutena da, Euskara eta Unibertsitatea alkartu, lotu, ustartu nahi den aditzarekin. Eta beraiek izan ziren, hain zuzen ere, Euskara estandarra eta erregistro jasoaren arteko ustarketa hori egiten egin zutenak, ez da? Kezka berezia izan zuten. Bueno, UEU-ren udako ikastaro batera etorri zen Einstein, ez fizikokin, noski. Iruñean, 1979an, Sanferminak eta gero, udako ikastaroak antolatu ziren, eta bertan Einsteinen aportazio relativistak eta ez relativistei buruz, Euskaldun berri batek hitz egin zuen. Pedro Miguel Etxenikek hitz egin zuen. 29 urteko gazte bat, baina jadanik Bartzelonako Unibertsitateko katedraduna zena. Eta diferentzia ikusteko, testu batetik eta beste. Ikusteko, 1923koa, zea izan zen saioa, zelako saioa, eta urte batzuen buruan zelako aldea edo bilakaera dagoen, ikusteko konparatu egiten ditut. Diapositiba horretan konparatu egiten ditut. Batean egilea bankari bat zen, eta bestean fizikaria ditu bat. Batean hizkuntza sabindarri perpurista erabili zen, eta bestean euskara batua. Irakurlegoa batek, Euskadi egunkari bat, desde luego, etzeukan segurtatuta, eta besteak, eukizituen udako ikastaroetara hurbildutako fizikako ikasleak, zaletuak, eta bar, ezta? Eta bitzaldi hauek argitaratu ziren Elujar aldizkarian. Eta bertan aitortzen du Etxenikek. Zergaitik ausartu nahi zen itzaldia Einsteini buruz ematera, eta argitaratzera? Erantzuna oso erreza da. Alde batetik gu fizikariok Einsteini hainbeste eta gehiago zor diogulako. Eta bestalde, eta une honetan oso bereziki, Martin Orbek ala eskatu izan didalako eta jakina. Nork esan ziezaioken ezetz Martin Orbe jaunari. Orduan, eta gaur Martin Orbe gurekin dago. Hau esan da, nahi dudana da zuek ikustea, ez nahiz ja 80ko hamarkadetan sartuko eta bar, egia da, UEU kasu honetan, eta Martin Orbe ere UEU hegoaldera datorrenean eta udako ikastaroak Iruñan antolatzen hasten direnean, eta ikastaroen aritik liburuak argitaratzen hasten direnean fizika eta kimikaren inguruan, orduan ze, daudela ere pertsona horiek unibertsitatean euskara sartu nahiean. Eta 1979 ikasturtean, kursus akademikos mirabiliz, deitu izan duten hori, abiatu zela. Biologiako zientzia fakultatean, euskarazko karrera lehenengo mailako kurso osorik, biologia karrerako lehenengo mailako kurso osorik, euskaraz abiatu zela. Eta gu gaur hemen gaude, eta amaituko dut. Gu gaur ibilbide horri esker hemen gaude. Loratu gara 20. mendean jasotako ongarri ur eta arretari esker. Eta gaurkoan hemen gaudenok, modu desberdinetan bada ere, lekukoa jaso egiten dugu eta ikerketaren esparruan ere, euskarak aurrera egin dezan nahi dugu. Eta gure esku dago eta neure eta zeuen esku dago ibilbide horreri segida ematea. Borondatearekin bakarrik ez dugu egingo, baina borondatea ezinbestekoa da. Izan ere,
euskara, ingelesa, frantsesa edota beste edozein hizkuntza zientziarekin, teknikarekin eta oro har jakintzarekin uztartzea ez da berezkoa. Eta bien arteko harremana ez da espontaneoki sortzen. Ingelesez produzitzen badugu ez da naturalki ateratzen zaigulako. Nazioarteko establishmentak edo dena delako arrazoiengatik horretara bideratzen gaituztelako. Euskara zientziarekin uztartzea beste edozein hizkuntzatan gertatzen den bezala erabat artifiziala da eta gu gutako bakoitzak egin eta eraiki behar du lotura hori. Eta bien arteko uztarketa hori egiteko hizkuntzaren atxikimendu handia behar da eta historikoki ikusi dugunez aldako atxikimendua izan duten personak eta euskaltzaleak izan dira olako proiektuan abian jarri dituztenak. Maiz abertzaletasunetik hurbil, ez, hogeigarren mendea hasieran, baina atxikimendu handiarekiko, hizkuntzarekiko atxikimendu handia azpimarratu nahiko nuke. Baina kontua da borondaretearekin bakarrik eutziko diogu gaur egungo testu inguruan euskararen erabilerari unibertsitatean borondatearekin bakarrik. Ezinbestekoa dugu inoiz baino gehiago Euskal Unibertsitatea, komunitate zientifiko euskalduna trinkotzeko eta oro har euskararen hizkuntza komunitatea garatzeko unibertsitate esparruan. Eskerrik asko. Barkatu lusatzea, eh? Galdera bat. Bat. Bueno, saio luzean gaurkoa, hasi gara behatzeetan, Iñaki. Gauzatxo bat, bere liburu pare bat bentsat interneten dago, ikusteko, Jakin aldizkariaren azken zenbakian ere artikulu oso interesgarria dauka, ordu naukera daukazu zabaltzeko, eta bukatuko dugu hain saioa, mesedez puntual izan urrengo saiotarako, hiru geletan eta posterrak, maiburuak denbodaz oso larri gabiltza, mesedez denboda respetatu eta maiburua ez jarri atakan mozteko edo hola, bestela azkenak ezingo luke egin eta egin behar du. Mila esker, doain kafea eta ordu lauden batean,